Jauna zurekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Eguerdian, ilundu egin zuen lurbira osoan hirurak arte. Hiruretan Jesusek oihu handiz esan zuen: Eloi, Eloi, lema sabaktani. Hau da, ene jainko, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, han zeuden batzuek esan zuten: Eliasi deika ari duk. Orduan batek, laizterka joan, belaki bat uzpinetan guzti, eta kainamera bati muturrean erantziz, edatera eman zion esanez: Egon, ea datorkion Elias urutzetik laiztera. Baina Jesusek, deadar handia eginez, azken arnasa eman zuen. Orduan, santutegiko oihala erdi-zerdi urratu zen, goitik beheraino. Aurrean zegoen erromatar arruntariak nola izen ikustean esan zuen: Benetan, jainkoaren semea zen gizon hau. Jaunak esana. Gizakia etzako, toki guztietan eta garai guztietan heriotza halako esan genezake misterioa edo galdera iturria izaten zaio. Heriotza gauza jakinta, baina adibidean misterio bat eta errealitate gogorrenez, beti gogorra heriotza, edo zein modutan, edo zein garaitan gertatzen da ere, beti errealitate gogorra dugu. Eta horregatik, batzutan kostatzen da, heriotzaren inguruan halako hausnarketa egitea. Baina, hala ere, esan genezake, egon dudan gizarte guztietan, pentsamendu sistema guztietan, erregio guztietan, heriotza beti kontutan hartzen da, eta hartu izan da. Egon dudan kultura eta zibilizazio guztietan. Eta denetan, eta hori gauza bitxia da, aldez aurretik nola bat ere inongo harremanik izan gabe, gaur egun mundu bat nola izatu da gehiago, gaur egun hemen gertatzen dena, kasi segitu batzuta jarri daiteke Nueva Zelanda, edo beste edo zentoki da, baina garai batean mundua etzeko nola izatu da. Bakoitzak bere inguruak bakarrak okitzen zuen tratua. Eta kultura egizitazki ez ezin guztietan kontutan hartzen da heriotzaren ondoren dagoen bestia. Modu ezberdinetan denek ez dute berdin konsideratzen. Atzo, batez ere ekialdean, reinkarnazioa edo beste batzu beste dugutara, baina
denek gogoan hartzen dute badagoela zerbait heriotzaren ondoren. Ezagutzen ditugu giza aztartan zaren eta bere gehienak izaten dira herriko zumerarioak. Kontutan dituzen zelako heriotzaren ondoren zer nake zeuse badago nolabaiteko bizia. Gizakiak bere barruan duen irrika sakona baita bizitzea. Jaiokoak jarretakoa eta gero dugu horren irrika. Greziako filosofoek aipatzen zuten gizakiak bi parte dituela, parte materiala edo gorputza eta espirituala edo arima. Eta heriotzea bakarra gorputza parte materiala hiltzen dela. Jesusek ere modu hortan hitz egiten du, badagoela bizia heriotzaren ondoren. Eta ez dugu hori bakarrik esaten. Are gehiago Jesusek aipatzen digu, jangoiko on bat badagoela, egin gaituena gure existentzia ez baita kasualitate hutsu bat, eta jangoiko hori erroketsua dela. Eta nahi digula eman, erabateko zoriontasuna. Gusia, Jesusek erakusten diguna, jangoikoaren borondatea da, zoriontasuna ematea. Zeinura gu eramatea, gusia, jaunaren borondatea. Eta hori jakiteak, nahi du Jesusek, guztiogan, sinistu guztiogan, alako itxaropena eta bizitzeko indarra sorarazi dezala. Naiz eta gogorra izan ere utzan dugu Jesusek itxaropen hori eukide zaila. Eta itxaropen horrek lagun gaitzala momentu zailetan, momentu gogorretan, momentu tristeetan. Jaiko egin egia da, jaiko jaiko gaituela eta bere mundua dela gu berarekin zerona eramatea. Gaurkoa, Jose esperientzia tokatu zaigu hemen, deitza, bere herrian, bere parrokian, eta itxaropen horrekin egiten dugu. Familiari ume hauetan lagunduz, bere alde erdutuz, eta batez ere jarduen eskatuz, eman dezaiola, berak nahi duen zoriontasun erabateko hori. Heriotza, esatea bezala beti gogorra da, eta ez usteak erotzen denean, gogorra hori daiteke, eta horregatik ume hauetan, nik uste dut oso importantea dela, elkartasuna, eta itxaropen hori. Gogoan eukitzea, jarduiko honori espero dugula. Jesusek hartzaionaren parabola aipatu izan dugu guk hori behar dezako. Dena da, ezagutzen gaituen eta maite gaituen gure hartzaia. Eskatzen dugu, txegu desendean, hartu zela goiko hartaldean. Goiko zeruan, izan dezala atxetena, senti dezala zoriontasuna, eta handik ere gure alde egin dezala. Thank you.
zuzatu eta gure gertu benizan. Eran azun maitasun osoa, Francisco maitasun zorekin, Lorenzio Gozearekin, eta nintzen izan duzekin baka. Boa, Lorenzio Gozearekin, izan betxarro benian, bantene nire esan diriak, Jose Madri, Jose, eta maitasun guztiak, eta maitasun zen, eta horrekin gara, parla. Erruki esan izan duara, Lorenzio Gozearekin, eta nintzen izan duzak, Anoitaren emamania doa, Tarentzen da, Jesus Santuarekin, Apostol Santuarekin, San Miguel eta Gizan Gurtietan, eta beste San Miguel Santuarekin, aizin batean horrek zelitzatzen, Jesu Kristo, zure senearen bintarraz. Thank you.
ikusi